Kaixo, zer moduz? Ondo eta zuek? Ondo. Aizu, entzun duzu loraren gertatutakoa? Ez, eba, entzun dugu bortzatu dutela. Ni ustez oso era provokatibo batean jantzita zegoelako gertatu zaiola. Bere errua da. Beragoaki horrela jazten denean zer gertatuko den. Eta zer duzatera zaizuen bere zutan zaiteta? Ba, ni zei bat atera. Ni zazpi bat. Ni zazpi bat. Ah, ze ondo. Ondo zaude? Bai, nire gauzak. Guazen.